Kaixo artista, kona gatoz, urrengo lerkiarekin, agian ezagun egingo zaizue. Zelan deitzen da, Firin Faran. Momentu bat utziko dizuetzuek irakurtzeko, pausatu nahi baduzue. Ea ba, aizea da bil Firin Faran. Zuhaitzak oker, ostoak egan. Leioak kriskitin, ateak kraskatan, aizea eta aizea udazkenean. Ze moduz, gustatzen zaizue? Udazkena badakizue zer den, ezta? Eta Firin Faran, aizea nola dabilen Firin Faran. Zuhaitzak okertzen dira, eta ostoek egan egiten dute. Agian aizearekin lehioetan, eta lehioak, bai, kriskitin, lehioek kriskitin soinuak egiten dituzte, eta ateak kraskatan, pam, pam, bai, izten dituzte. Zelan gustatzen zaizue? Berriro. Aizea dabil Firin Faran, zuhaitzak oker, ostoak egan, lehioak kriskitin, ateak kraskatan, aizea eta aizea udazkenean. Espero dut zuei gustatzea eta elabergarri egitea. Gogoratu beheko partean, artxiboa deskargatu alduzuela. Beste bat arte